Otsailaren 14a, gizakietan bildu gira urtahila erditsuan, Ipar eta Hego Euskal Herria lotzen dituzten 8 pasabide esteko deliberoa onartezintzat jotzen baitugu. Euskal Herria bai eta Euskal Herria bilduk uste dugu bi estatuek beraien izaera uniformizatzailea sendotzeko baliatuko dutela egoera hau. Euskal Herritarren arteko harreman naturala, familiarra, afektiboa, kulturala, soziala, ekonomikoa eta bar, eten egiten dizkigute inposaketaren bitartez. Zentralismoaren aintzinean inoiz baino behar handiagoa sentitzen dugu nazio eta herri bezala bizitzeko, erabakitzeko eta baliabide eta tresnak indartzeko. Demokraziaren ustutze honen aintzinean muga artifizialak desegin eta eremu naturala den Euskal Herria eraiki beharra dago. Euskal Herritar guztien artean gure bizitzaren erabakiak hartzeko. Agerian utzi egin dugu mugi mitxierak urratu egiten duela trataduetan, Europar trataduetan jasota dagoen oinarrizko eskubide bat, hori da herritarron mugikortasun librerako eskubidea. Baita eskualdunen artian eder da algar kunprenitzia.